Bi hitz Ipar Euskal Herriaz, lehenik bat da Euskarak gure lujaldean ez duela kuadro legalik, deus ere, konstituzioak aitortzen baitu bakarrik hizkuntza bat eta frantsesa baita. Hala ere, gure Euskara plangintza, Euskararen garapenaren plangintza plantan emana izan da hemen, eta ideia da ahal bezain bat aktibatzea Euskara bederen ditugun zuzendaritza, bulego eta poloetan. Euskal Elkargoa antolatu da 10 lurralde, barneko lurraldetan, 10 zatitan partekatu da. Eta 10 lurralde horiek bakotxak badu bere asamblada, bere biltzarea. Eta hor, polo horien barnean saiatzen gira bat egitea Euskara tailerak, hor biltzen dira Euskara dakitenak baita ez dakitenek, ikusteko zer den hizkuntza politika, eta ikusteko ere zer aukera baduten heiek Euskara ikasteko, hori bat. Eta bi hautetxiekin, hor poloka ere lujaldeka biltzen baitira hautetxiak, eta ideia da, hor hautetxi horien sentsibilizatzea, sentiberatzea egitea, eta ere proposatzen dugu urtean behin bilkura iragan dadin Euskaraz, bateko itzulpenarekin. Hara, bidea luzea da, Ipar Euskal Herrian behar bada beste lurraldetan baino luzeago edo handiago, baina denek elgarrekin urraska joanen gira aintzina.